Nahi alduzu nirekin Pluto paseatzera etorri? Trebian! Goazen orduan! Kontutxo bat esatea ahaztu zait. Etxea agertzea nahi badugu, hitz magikoak esan beharko ditugu. Alfa, beta, gama, tau. Errepikatu orain nirekin. Alfa, beta, gama, tau. Badirudi Pluto etxean harrapatuta geratu dela. Paseatzera joan nahi badugu, etxetik ateratzeko modu bat topatu beharko dugu. Goazen, beste aukerarik ez dugu, Tudels behar zaitugu. Dei diezaiogun denok batera. Tudels! Hauek izango dira, erabiliko ditugun Miki erramintak. Miki antifasa. Linterna kuantikoa. Fortran 80 eta azken honi, Miki erraminta misteriotxoa ditzen diot nik. Problema hau ebasteko gure etxean bakarrik zentratuko garenez, inguruko guztia arbuiatuko dugu. Begira, Pluto! Partikula erraldoi bat! Hau, asko txikituz gero! Hormak zeharkatu ahal izango ditu! Egin dezagun gauza bera zurekin. Har dezagun lehenengo Miki erramienta, linterna kuantikoa. Linterna honekin, etxea txikituko dugu, efektu kuantikoak agertzen diren eskalaraino. Eskala honetan, tunel efektuaz baliatu gaitezke, Plutok horma zeharkatu eta kalera irten ahal izateko. Juhu! Orain bai, Pluto! Goazen! Orain laguntza behar dugu, baina antifasak eta Fortranek ez digute ezertarako balio. Dei diezaiogun Miki erramienta misteriotsuari. Hurbilketak. Hurbilketa honen bitartez, nire 3 dimentsioko etxea, dimentsio bakarreko potentzial langaren bitartez adieraziko dugu. Non, langa hori, nire etxeko horma izango den. Pluto irudikatzeko modurik aproposena, banaketa gauziarra erabiltzea dela erabaki dugu. X0 puntuan zentratua, eta V abiadurarekin hormaren kontra joango dena. Baina hau, denboran zehar garatu ahal izateko, Hamilton darraren autofuntzioak eta autobalioak kalkulatu behar ditugu. Horretarako, denboraren independentea den Schrödingeren ekuazioa ebatziz. Azkenik, gure gauziarra autofuntzio horien menpe garatuko dugu, eta honen denboraren garapena egin. Hau da, autofuntzioek izango duten gutxi goraberako forma. Baina, hau guztia analitikoki ebastea ez da batere erreza, eta metodo numerikoekin ebatziko dugu. Hau egiteko, Tudelsi deituko diogu. Just Fortran 80 eginez, programa bat idatziko dugu problema honen soluzioa topatzeko. Uin funtzioaren denboraren garapena numerikoki lortzeko, Crank-Nicholsonen metodoa erabiliko dugu. Lehenik eta behin, espazio eta denbora diskretizatuko dugu, eta Schrödingeren ekuaziotik H Hamilton darrari dagokion matrizea ondorioztatuko dugu. Ondoren, Q matrize tridiagonala definituz, sistema tridiagonal bat baino ez dugu ebatzi behar izango, iteraketen bidez funtzioaren adierazpena lortu ahal izateko. Dentsitate probabilitatea denboran simulatuz, ikus daiteke transmititutako eta islatutako uinak bereizten diren momentutik aurrera, barruan eta kanpoan egoteko probabilitateak konstante mantentzen direla espazioaren zati bakoitzean. Aldiune horretan, eskumatara dugun gaussiar itxurako funtzioa numerikoki integratuz, kanpoan egoteko probabilitatea lortu ahal izango dugu. Hasieran erabilitako gaussiar uin funtzioa normalizatuta ez egoenez, espazio osoko integrala kalkulatuko dugu eta kanpoan aurkitzeko probabilitatearekin alderatu. Baina ezin dugu hasieratik begiratu uin funtzioa kolapsatu ez dadin. Horretarako, azken Miki erraminta erabiliko dugu. Miki antifasa! Honen bitartez, begiak estaliko ditugu, probabilitate maksimoko aldiunera iritsi arte. Bai, lortu dugu, Pluto! Orain joan gaitezke paseatera!
baina pilota ekean astu dugu. It's a bubble and song, bubble fast, bubble slow, bubble everywhere you go, because there's no trouble in a bubble as you're floating along, singing dibble dabble double, it's our float.